Ulibarri Ganboako urtegiaren bitartez lortzen den elektrizitatea eta edateko ura Gasteiz eta haren hirigunetik haratago zabaltzen da. Izan ere, aisirako eta gozamenerako 11 aukera eskaintzen duen leku paregabea da bertan diren piknik eremu, kaiak alokairu, belar soro eta batez ere harrikoiskorrez egokitutako hondartzei esker. Haren inguruan barrena sedarritzen da gure ibilaldia. 45 kilometro zirkularreko ibilbidea da, 4 ordutan egin litekeena. Ohiko diren argazkiak ateratzeko naiz geldialdi edo edateko tarteak hartuz. Ibilaldi hau landatik abiatzen da, eta oro har egurrezko seinale markaz josita dago haren luze zabalean. Landako aparkalekua abiapuntu hartuz, tabernaren ondotik, Ulibarri Ganboa aldera joaz, urtegia gure eskerretara gelditzen da. Gure gomendioa oso ibilaldi xumea egitea da. Paisaiaz disfrutatzea. Gainera, ibilaldiak berak horretarako aukera ematen du. Beraz, 5 zentzumenak inguruneari erne begira jartzea baino ez duzu. Parke hau naturazale amorratuentzat topaleku bikaina da, eta bereziki hegaztiak maite dituztenentzat. Elementu naturalen aberastasunari esker, fauna, flora, laku giro, herribera basoak, Euskadiko gune eze garrantzitsuenetariko bat da berau. Garaio izeneko hondartzetara jaitsiko gara. Hemen, besteak beste, Garaioko Parke Probintzialeko Informazio Zentrua aurkituko dugu. Bazkaltzen gelditzeko lekua aproposa da, baita ikuspegia, zelaiak eta hondartzak gozatzeko ere. Bero egiten badu, bainatzea ere mesede. Bide estuko hainbat kilometro egin eta gero, non kontuz ibili beharko dugun, kontrako norabidean datozen oinezko edo txirrindulariekin, landako hondartzak zeharkatuko ditugu autoak utzi ditugun aparkalekura zuzenduz.